Arratsaldeon ikusentzuleok, Atarratzetik hasi da korrika, iritsi da 24. edizioa, 40 urte beranduago, geroago, berriz ere korrika hemendik abiatu da Bilbora iristeko euskalduntza guztiok, Bizkarrekoa janzteko momentua beraz, datozen 11 egunetan euskararen alde atorra bustitzen jarraitzeko. Euskal Herriko txoko guztietako jendea hurbildu da gaur Atarratzera. Korrikaren 24. edizioa bertatik atera berri da, 40 urte beranduago. Behar berdinekin, egia da gaur plaza betea dela, ez dira garaiko argazkiak, baina beharrak bai. 40.000 euskaldun gehiago behar ditugu Ipar Euskal Herrian, 2050erako estrategia hori da, eta hori da gaurko aldarria, ez? Egin ditzagun euskaldunak, euskaldundu dezagun eta horretarako helduen euskalduntzea garrantzitsua da. Fermuki erakusi jaiteko, korrika dela lekuko hartzen den duenak, engaiamendu bat egiten duela euskararen alde. Euskarak denon laguntza behar du, baina antolaketa ere behar du, eta txinparta ere behar du, beraz, pizkundeari begira, berriro ere, Euskal Zaleon indarra aktibatu dezagun, bakoitza bere tokitik, eta bakoitzak ahalegin bat eginda. Berezia da, ziren hola erakusten dugu deneri euskara importantzia lodi bat duela eta ez girela bakarrik. Eta beraz behar dugula denen laguntza, lortzeko. 10 egun pasatzen ditugu Euskal Herrian gertatzen den onenari begira. Emozioak, korrika egiten dutenak, albotik txalokari direnak, oihu egiten dutenak, denak daude beraien momenturik politena bizitzen, eta hoixe dago jasotzen duguna 10 egunez etengabe. Abian da, euskararen aldeko lasterraldia, minutu gutxi barru sartuko da lehen Euskal Hiriburuan, Maulen eta ondotik, Baxe Nafarroa zeharkatuta, goizeko ordu txikietan, murgilduko da Nafarroa garaian. Bi ikastola daude Xiberuan, Soutan eta Alozen. Atarratzeko zubia pasata, Alozeko Basaburuko ikastolako 38 ikasle ditu eta 1969an zabaldu zituen ateak. Sohutan, orden Mauleren ondoan, epera ikastola bada, eta beraz Maule inguruko herriak biltzen dituen ikastola da. Eta gu orduan beraz Atarratzeren ondoan izanki, beraz Aloze, gure Basaburuko ikastolan, beraz Atarratze ingurukoak, Basaburukoak ditugu biltzen. Xiberutarrez egiten dute. Gu nerokotasuna Xiberutarrez egiten dugu, aho hizkuntza guzia Xiberutarrez. Eta hori eranen dugu lehen mailako 2. urte arte euskariak eta dokumentuak Xiberutarrez eskaintzen ditugu ere, idatziak. Eta lehen mailako 2. urtetikat euskara batua ere sarrazten dugu, hiztegia lantzen dugu. Euskararen biziraupenean, ikastola hau ezinbesteko pieza da Xiberuan izan ere, euskara karrikaratzeko beharra sekulan baino agerikoagoa da hemen. Bidez, astelehen goizetan, bain bazoaz Atarratzeko merkatura, hor ezagun da euskara, ezagun da hala ere, behitira ere ekoizle batzu ere euskara zalidenak, beraz egia saltegietan, ez hainbeste, ez da hainbeste ezagun, baina hala ere lehen hitzaren egiten saiatzen gira euskaraz, guri da ere pixka bat uste dut euskaldunok ere, behar badugu ardura tipi bat ere, non saltegietan ere lehen hitza euskaraz egiten bain bada ere. Egia da naturalki, memento gehienetan euskara bultzatu behar da, ez da betik naturalki erabiltzen den hizkuntza eremu publikoan, hoi hortan lan bat bada heben egiteko. Berezia izan da oso eurentzat gaurko eguna, betiko hiltzatu da geldituko zaien unea. Alozen gea ikastolan, Basaburuko ikastolan, lan egiteko. Montoitik jitaniz. Eta zu joan entzila ere korrekaren astatzena? Bai. Xan. Eta zu nondizatu? Montoin, handien anaia. Euskal zaitzeko, pin badugula fitxa bat, hola, Euskal zaitu bagia, beko libri bat kolatzen dugu, guen partia egitez, euskaentako. Gindugu klip bat, eben, eta
korrikantako, eta nun baitik ganen da, eta sokiten ahalko duki. Da behe ajunen gututzu klipan egizia. Ikastolarekin joan gogara kilometro bat egitea. Hoi da berezia, uste dut beste urtez korrika bizitzen dugula, baina pasatzen den zerbaitekin, eta aldiz hor prestatzen dugu, gehiago prestatzen da herrietan, hoi nabari da zinez. Eta ez baita sekulan kadikoin basa budutik igaiten. Ega egiten du ardura handi bat dugu, txamaiten dut. Ohore bat da, uste dut ohore bat bezala hartzen dugula guk hebentik abia dadin aurtenko korrika. Bedanik jale garantzitsuena ikusten dut heben herritarrer eginen deien indaran. Heben bultza dadin gehiago Euskararen pratika eta Euskararen tokia berma dadin eta... Zerbait bultzatzea eta iraunaraztea. Iraunkorra izan da ere. Hor da, beraz, beste ondoko urratsa azkenean. Hor, untsa, ukanen dugu indar berriturik izanen gira, korrika hebentik hasten baita, eta ikusi beharko da, beraz, nola jarraikiko dugun indar horren luzaran etxekitzen. Eta abiatze honenkari, korrika basaburutik abiatzen itzeneko kantua eta bideoklipa argitaratu ditu Hiruak elkarteak. Korrika kulturala hortan, eginen ginola zerbait programatuko beno, eginen ginola, sortuko ginola zerbait elkarrekin bizitzeko, herritarrekin bizitzeko. Sibeun kantoe bat sortu eta dena gue botzak batu zinez erraiteko gu eba Euskaz aigela eta Euskaren alde lasterka eginen dugula, egun. Partitze hoi nula senditzen dugun edo ze important den guetako ebai gue herritik partidadin. Eta gue referentziak agerrazik kantoian, mena baita Bilboekin dugun lotua agerrazi eta denak bat gela ohitazi dener. Niko Etxarten musikarekin eta Elsa Oliarginesekeko izita dozenaka herritarrek hartu dute parte. Du kantatzeko bildu diagu gehien bat herritarrak eta unguko herrietako kanta izumait. Eta geho nahi ginen zabaltu hoi habose guano zen eta atarratzaik partitzen du korrika, bena Basabuko herrian dana bat zuk hunkiik susenka. Eta ordin beste herrietako gentiae sartzeko ekitaldian eta korrikan murgiltzeko eta proposatu jeiegu heien herrietan heien buiak hek filma ditzaten. Eta jabilpenari etxeka ataratze Bilbo bergu. Izan duzu xede bat kolektibua, Euska sustatzeko erraiteko Sibeun ebai eta Basabun ebai Euska zaigela, Euska sustengatzen dugula eta hortik nahi ginizun zinez Euskaldun dinamika bat berpiztu. Gau eskolan izena emateko deiarekin eta euskalki orotan amamintzoa eda eta zabaldezagun horixe aldarria eta guk ere mezu horrekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok. Bihar arte. Euskara gara gütük etzuzun gütün, halaber euskalki otan, gure euskalki orotan, amamintzoa eda zabaldezagun.